Euskal rock modernoaren talde ikoniko bezala har ditzakegu ziur asko Berri Txarrak taldeak bere estudioko 7. diska atera du, Aria izenburupean, bertan ditut nirekin David González, Galder Izagirre, Gorka Urbizu, Gabon eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Gabon. Bada, Aria diska, 7. estudio diska, oker ez banaiz Berri Txarraken diskografia hontan, ez dakit nola definituko zenuketen, hitz gutxitan defini baditeke Aria diska hau. Bueno, hori da galdera zail bat hasteko, ez? Uste dut Berri Txarraken musika laburbiltzea edo definitzea, bueno, ez dela gauza erraza, ez? Bada gure 7. diskoa, uste dut taldearen nortasuna hor mantentzen dela, baina aldi berean ez, batez ere aurreko diskoarekin konparatuta, Paiolarekin konparatuta, hainbat berrikuntza dakartzan diskoa dela, ez? Azteko ekoizpen aldetik, Ross Robinson bezalako ekoizle baten gana jo dugu, musikalki ere esango nuke, hor azpiti badagola, halako itxaso uger zikin bat, baina aldi berean ahotsetan nabaritu daiteke poparekiko halako zaletasun bat, eta melodia ederra, ez dakit lortu duguna ez, baina behintzat badago halako ahalegin bat. Letretan ere, pentsatzen dute Paiola nahiko iluna zela, hontan aldiz, bestelako letra batzu daude. Eta badaude berrikuntzak bai. Beti aipatu izan da, Berri Txarrakek berrikuntzarekiko ez duela sekula, beldurrik izan, aldi berean, bere zigilu, bere estilo propioa mantentzearekin oreka hori mantendu egiten duela, berritasunaren eta zigilu propioaren artean, kasu honetan ere esan genezake, Ariak ibilbidearekiko koherente mantendu duela, bere zigilu propio hori, aldi berean, erronka berriak ere atera dira argitara, ez? Bai, nahita ez formazio berria da, naizta muina bera, ez? Orduan argi dago naizta kantu berriak egin eta lehenengo aldia izan elkarrekin aritzen ginela diska bat prestatzen, BTX berriren arima gorenean dago, ez? Ezerren aurretik, ez? Orduan azken finean besteik gabe saiatu geana da hori jakinda, hori azkenean hori da gauza bat gelditzen dela gure subkonstientean eta egin izan den duguna da saiatu divertitzen, aurreiritzirik gabe konposatzen eta nahita ez azkenean Gorkaren ahotsa da guzi horren aria, ez? Lotura ematen diona egungo Berri Txarrak eta orain dela 17 urteko Berri Txarrak horiei, ez? Kasu honetan, Galder, zu zara nolabait kide berria, esan genezake koordinazioa bikaina izan dela, ez? Bai, egia esan hasiera batetik errepertorioarekin hasi aurretik ere, orain dela urte eta piko sartu nintzenean, lehenengo gauza egin genuela izan zen elkarrekin kantu bat konposatu, izan zen kasu honetan lauaren bertsio bat, baina ia errepertorio batekin elkarrekin jotzen jarri aurretik, jada hasi ginen elkarrekin konposatzen, ez? Orduan, ia izan zela ongi etorri onena, ez? Eta hortik abiatuta, kasi jarri ginenean diska prestatzen, bageneukan nolabaiteko referentzia bat nondik nora joateko edo, eta bueno. Aria izenburupean kaleratu duzue beraz diska, izenburu orokorra, aldi berean izenburu adierazkorra, ez? Bai, bada izenburu irekioetako bat, ez? Maite dugu holako, interpretaziorako tartea uzten duen izenburu bat da, ez? Aldi berean, gauza asko esan nahi ditu, ez? Pixkate taldearen azkeneko urteak laburbiltzen ditu nolabait, behar bada herriaren egoera ere, bai, ez dakit, behar da hitz-potologia dia horiek, ez? Baina, badago pixkat alegin hori, ez? Altxatu eta aurrera egiteko grin hori, nolabait ere arazoak gainditu eta aurrera egiteko, oinez juteko badaude, sugea suge edo aria, FAQ edo FAQ edo izeneko kantua, makuluak kantua bera, badaude hainbat eta hainbat kanta zuzenean edo zeharka hitz egitenak horri buruz, ez? Altxatu eta aurrera egiteko ari hori
bilatu eta hortik tira egiteari buruzkoak eta nolabait ere superazioaren diskoa dau. Baina, bueno, hortik aparte baude hainbat eta hainbat gai, ez? Baina bai, izenburuak edo fragilidadea ere sartzen da hor jokoan, orekaren asuntoa, bueno, loturak, askatasunaldi berean, ariak, ezakit, oso kontzeptu zabala da. Eta diskaren soinuari dagokidan, nabarduratxo batzuk jadanik iradoki dituzu, edozein kasutan paiolarekiko desberdintasunak, bueno, zenbaitetan aipatu izan dira, ez dakit, aipatzen da paiolak soinu gordinagoa zeukala, kasu honetan, bueno, kutsu melodikoagoaz hornitu duzue zuen diska, ez dakit, evoluziotxo batetaz mintza gaitezkeen, guzti hori kontzientea da, edo sorkuntzan agertzen doazen elementuak dira? Bai, bueno, ni uste dute paiola izan zela disko, zu esan duzun bezala, ez, gordinagoa, zuzenagoa, ez, abestiak, hori, estilo igual simpleagoa bat zuten, eta igual direktoagoa, ez dakit, punk rocka edo oso gordina. Eta kasu honetan, ekoizle batekin lan egitea izan da, eman dion desberdintasun hori, ez. Azken finean, abestiak askoz be jantxitagoa daude, eta ekoizpen aldetik lan nabarmena dagoela uste dut. Bai, hori aipatu duzu zuek ere, Ross Robinson bezalako ekoizle entzutetsu batekin lan egiteak suposatzen duen plus hori, zer ekartzen du ekoizle batekin, horrelako ekoizle baten ondoan lan egiteak, Los Angelesen diska grabatzeak, zer ekartzen dio, zer elementu berri ekartzen dizkio Berri Txarrak bezalako talde bati? Bueno, bada arrisku bat hartzen duzuna hasteko, hemen behar badaz gaude oso ohituta ekoizlearen figura hori erabiltzera, ez? Hemen normalean soinu teknikari izaten da, eta taldearekin batera aurrera ematen duzu. Aldiz, ekoizleak, ekoizlearen berezko irudi hori da, taldetik kanpoko belarri bat, baina aldi berean berari ematen diozu nolabait ere baimena zure kantuetan eskua sartzeko, iritziak emateko, ez dakit konponketak iradokitzeko, ez du ezer inposatzen, baina lehenengo aldia da uzten dioguna norbaiti ez, bere iritzia ematen eta guk aldi berean aholku horiek jarraitu ala ez, azken batean gure eskuz egon ez, baina, eta aldi berean esan nahi dizute norbaiti uztekotan, Ross Robinson batekin fida zaitezke ez, entzun da ze disko egin dituen gure hezkuntza musikalean nahiko disko garrantzitsua direnak ez, Sepulturaren Roots edo The Drive-In eta alako taldeen disko onenak esango nuke egin dituela eta bada, konfiantzazko norbait, ez da berme moduko bat bazen, ez. Alde hortatik oso ezberdina izan da, ez. Kantuak ez dira gehiagei aldatu, esan nahi zut lokaletik, musikalki ondo daitezkeen berrikuntzak lokaletik, lekun berritik zijoazen, ez, Los Angeles aldera. Baina bai egia da, berak Berri Txarrak ulertu zulat, balako talde pasional baten moduan, perfekziotik alde egiten duen talde bat, baina sentimenduei garrantzia handia ematen diena, eta hortan, saiatu zen haratago joaten eta behartu gintuen musikari gisa apur bat gehiago ematen, eta motivazio lanetan, maisu lana izan da, eta improvisazioa ere, behar bada beste goera batean edo beste norbaitekin grabatu izan ez gero, behar bada ez gineteke ausartuko, zenbait gauza, hemen probatu ditugun zenbait gauza egitera. Uste dut, ireki dituela ate batzuk, gu ireki ez genituenak, diskoa konposatzerakoan, azken finean ikuspunto objektibo hori, freskotasun hori gu galdu genuen, eta berak basekoan abestiak lehen da bizi entzutagatik, eta ireki zituen hori, ate batzuk gu igual gure kabuz ez genuela irekiko. Aldi berean, Ross Robinson bezalako, ez dakit, kriterio bat ondoan izatearekin, ez dakit, askatasun propio hori galtzeko arriskua kontutan hartzen zen duten, halakorik izan den ekoizpen prozesu guztian, ekoizpen prozesu luzean, esan dezagun baita ere, 50 egun eta zu egun guztiut egon zaretela, kantatzen, grabatzen. Gertatzen da, batzutan arriskua dago hori, ekoizle halako ekoizle handi edo arrakastatsuekin lan egitean ematen du kasi protagonismo gehiago daukala ekoizleak, baina argi utzi nahi dugu, Berri Txarraken disko bat,
behar bada Ross Robinsonen Galbadetik pasatutako disko bat, baina argi dago Berri Txarraken kantua direla. Eta gara aurretik arrisku hori beti dago, ez? Bada apustu bat ondo atera ditekena, gero egoera pertsonala edo harremana ere hor dago, ez? Ez dakizu ondo eramango zaren edo ez dakit kriston arroputu izango den, edo ez dakizu sekula, ez? Baina dana oso ondo atera da, eta pentsatzen dut, ez dakit, ez dela emaitza gehiegi aldatu. Kantuak hazi egin dira, baina ez dira aldatu, hori esan nahiko nuke. Ez dakit. Ross Robinsonek aipatu egiten zuen, sua bilatzen duela bere diska horietarako, imaginatzen dut, ontzat hartuko duzuela, ez? Bere adierazpena. Bai, azken finean bera gugan ikusten zuena hori izan, bere osotasunean. Bera egia esan ez zuen reparatzen gehiegi ñabarduratan, baizik eta ez da gure kantutan ere, esan nahi dut, ez ditun gehiegi ere entzun guk egin dago kantuak aldez aurretik. Baizik eta bera bazeukan ideia orokor bat guganakoa, zu hori bera ikusten zuen, zu hori bageneukala, eta bera argi zeukan nola atera eta nola isladatu hori diska batean. Eta berak egin gaituena nolabait izan da bideratu hortara. Eta guk egiteko, ez? Azken finean, azken emaitza gurea da, esan nahi dut. Bera bideratu gaitu, ireki dizkigu zenbait ate, gure aldetik ikusten ez genituenak, eta bestalde bertara bultzatu gaitu eta gainontzekoa gure esku utzi du. Diskaren izatasun hortara bueltatuta, beti ere aipatu izan da Berri Txarrakek Euskal Herriaren garai politiko, garai sozialen espiritu hori harrapatzen jakin izan duela, kasu honetan ere, ez da salbuespen eta berriro ere Paiolarekin konparazioa eginda, garaiak ere oso desberdinak ziren, Paiolaren garaiak bertan Ariaren garai horiekiko. Aipagen dezake baita ere, diskak badaukala nolabiteko esperantzarako espiritu hori, ez dakit? Ez da Paiola bezain iluna, baina ez da ere egoera politika aldatu dela eta beraz horrek isla daukala honetan, politikoki behintzat. Ez nuke esango hori. Esperantzarako tokia, ez dakit, askotan hori oso modu merkean eta esaten dela arbitrarioan kasi esaten da, ez? Nuke lotura zuzenik egingo, berez lehenengo singela den adibidez albokalteak, ez dakit, esan nahi dute, holako gauzaik hor darraitela, ez, eta oso kantu iluna eta kritikoa da. Behar bada Paiola bazen, amorruaren diskoa, amorrua baino nekearen diskoa, neke politikoaren diskoa, ez? Alde hortatik, Arian ez dago, kritika dago, hausnarketa dago, eta hori beti egon da. Baina behar bada ez da iluna, baina ez nuke lotura zuzen hori egingo. Ez, bukatu da aro bat eta orain berriren diskoa, bada ez dakit zer, batean oso alaia da edo ez dakit. Ez da ala, ez da ala. Edo zen kasunan, garai politikoen inguruko hausnarketatxoa bai plazaratzen duzuela, ñabardura ugari ere planteatzen. Ez gara kronistak, baina, uste dut importantea dela, zure inguruko ez dakit beste ikuspuntu bat ematea, ez? Eta behar bada izango bagina Pragakoak hitz egingo genuke beste egoera batzuei buruz, ez? Baina, gu daukagula altaboz bat eta uste dut garrantzitsua dela, ez baita ere beste ikuspuntu batzuk ematea. Diska plazaratu zentutenetik, egia esan, arrakasta erdietsi duzue, bai Euskal Herrian, bertan aipa dezakegu, Durangoko azokako diska salduena izan zela, Oker Espanaiz. Euskal Herritik kanpora ere, arrakasta lortu duzue, nazioarte mailako hainbat zerrendatan adierazten dute, ari hau urteko diskaetako bat bezala kontsideratuta dagoela. Arrakastak harritzen zaituzte, aurrikusten zen fenomenoa zen hau edo ez dakit? Uste dut, beste leku batera behiratzera saiatzen gara askotan horren aurrean. Ez dakit, gu aldugunik eta beren egiten ditu gauzak eta horrek, ez dakit, hori gertatzen bada guretzako izugarrizko poza bat da. Baina gu saiatzen gara dakigun bezala egiten gauzak edo aldugun eta berin, ez dakit.
Baina beritzen da igual jende esparru zabalago batera iritsi dela diska hau. Hori antzematen da, ezakit oso fidagarria den, baina sensazioa hori da. Esparru berrietara iriki dela diska hau. Euskal Herritik kanporako arrakasta horrek zenbaitetan harritu egiten du gizartea, euskarazko abestiek nola izan dezaketen interesa baita ere Euskal Herritik kanpora, hau ez da berria, aurreko diskek ere izan zuten bere eragina baita ere. Horrek diska berri bat plazaratzean eragina badauka, Euskal Herriarentzako edo Euskal Herriaren hartzailea daukazue buruan, edo baita ere Euskal Herritik kanporako hartzaile horrek ere izaten dituzue kontuan. Nik uste gure proposamena nahiko universala dela, esterik da, euskeraz egindakoa dela eta hainbat eta hainbat kantutan Euskal Herriko jendeak gertuko sentituko dituen gaiak tratatzen ditugula, baina hortik aurrera guk ez dugu pentsatzen gehiegi hartzailearengan. Alde hortatik nahiko egoista gara eta saiatzen gara gure barrua artistikoki betetzen duen zerbait egiten, hori hasteko. Eta gero musikalki bai urzten dugu, letra aldetik esan nahi dute hor bai saiatzen garela, ez dakit, entzulea, hausnarketa bultzatzeko zerbait, ez? Ez lezioak eman baizik eta, utzi tarte hori, edo nolabait ere pistak eman eta gero azkenean entzuleak egin dezan bere interpretazio propioa, ez? Nik uste roka badela gauzak ez baian jartzeko halako arma moduko bat eta beste gauza askoen artean hortan ere sinesten dugu apur bat eta pentsatzen dut hor dagoela, ez. Hortik aurrera egia da roka dela universala, rokaren lenguaia hori eta gu egon garenean Hong Kong batean jotzen edo Nicaraguan edo orain Brasilen edo hor behar bada hasierako lehenengo harrera hori, lehenengo aldiz entzutenean behar bada ez daude esaten duzun horri begira, edo inkluso ze hizkuntzatan ari zaren. Behar bada, etzai inporta. Behar bada gustatzen bazai, eta hori bai ikusi dugu, hortik aurrera bai ikusi nondik atozen, zertaz hitz egiten dugun, eta baina lehenengo kolpea musikala da. Eta zuzeneko energia hori da iristen zaiena, eta hori uste dut universala dela. Itxatasun pertsonal hortaz mintzatu zarete, zentzu hortan mintza egitezke, musikaz haratago doazen elementuetaz, uste dut diskaren diseinua zer horrek egin duzula, eta argazkiak zuk edo... Nitu argazkia bai. Ez dakit, horrek ere pertsonalizatu egiten du, zu argazkilari ere basarela uste dut, ez dakit, nolakoa izan da diska fisikoa eratzearen prozesu hori? Egia esan denan burutu da Los Angelesen. Ni bateria izaki lehenengoa nintzen nire musika lana bukatzen eta denbora gehiago neukan dedikatzeko diseinuari edo argazkiei. Hasiera batean ere ez geneukan oso garbiz egin nahi genuen, ez da han ere, orduan dena han sortu zen eta oberik ezan hango giroa, han bizitakoa ere nolabait ere isladatu diska hortan, ze diska irekita zegoen azkeneko muturra arte. Orduan, bai saiatu gera bertako elementu zenbait ere grafikoki ere isladatzen. Eta era berean azkenean dena forma bat hartzen du, ez? Irudiak, musika, barruan dagona eta kanpoan dagona ere badoka lotura bat, ez? Badago ari bat, ez? Horri lotzen diona. Beraz, diska kaleratu egin duzue, eta orain dezinbestean, diskaren gira ere etorriko da, lagintxo batzuk janik kaleratu dituzue, akustiko formatoan, hainbat kontzertutxo izan dituzue, edozein kasutan gira ofiziala, hemendik hilabete ingurura hasiko da, eta Bilbo izango da, lehenengo eszenatokia. Ez dakit, nola aurreikusten den kontzertu gira hori, zeren Berri Txarraken beste bereizgarria zuzenean daukan soinu hori ere bada, ez? Bai, ez dakit, irrikitan gaude ja azteko eta bai, esan duzu moduan, hori lehenengo kontzertua 3an izango da, hemen bertan Bilbon, eta hortik aurrera egingo dugu lehenengo round bat udarte, eta ibiliko gara Euskal Herritik eta gero Espainialdetik ere,
Bagoaz ere Boliviara, otsailaren bukaeran, eta bueno, irrikitan ja, zuzenekoekin hasteko bai. Zuzenekoaren fasea luza izango da, komentatzen duzun bezala, ez dakit, doiketa prozesu hortan imaginatu dut egongo zaretela oraintxe, nola gurre ikusten da, regula asko izango ditu, aldaketa hori planteatzen dira. Hori maratoia da, eta dena bezala joango da eratzen martxan, ez? Lehenengoa aipatu didazue, Bilbo izango da, Santana Gela hortan, eguna? Hiruan izango da, ostirala. Hilabete bai. Eta, bueno, hor berritxarrak.net hortan zerrenda osoa dago, momentuz konfirmatuta dauden horiek, sarrerak ere kulturalife hortan, kulturalife.com hortan salgai daude dagoeneko, eta, bueno, hortik aurrera datorrela, ez? Azkeneko birak, ba hori, ia 2 urte hartu ditu, eta herrialde pilo bat, eta lehen aipatzen zenun hori, eta aztu zait esatea ere bai, eske horri buelta asko ematen diogu, ez, hori kanpoan euskeraz egin, eta ez dakiz, guretzako nik uste meritoa bidea ireki zutela beste batzuek, ez. Ez behar bat atzerrian, baina bai guk ezagutu du, belaunaldiak ezagutu du roka eta estilo pilo bat euskaraz dagoeneko orduan. Guretzako ez da berri, guretzako normala zen, ez? Baina batzutan ahaztu egiten zaigu aurreko egindako merito hori, ez? Guretzak guk ezagutu dugu estena bat euskeraz eta bar, eta alde hortatik normala izan da guk euskeraz abestea. Gero kanpoan lortzen duzun arrakasta ez duzun lortzen hori besterik da, ez? Baina nik uste bide ireki dutela beste norbaituk. Eta orduan horiek ere, horiek ere presente izan behar ditugula, ezakit nola baita. Oso, no, aurretiaz egindako lanaren errekonozimendu horrekin bukatuko dugu gaurko sola solitxoa, David, Galder, Gorka, eskerrik asko bertaratu izanagatik, Aria diska berri honen inguruko nondik norakoak esposatu izanagatik, eta sorterik onena kontzertu gira horri dagokionean. Eskerrik asko bai. Eta orain bukatzeko ikus ezagun Berritxarraken diska honetako lehenengo bideoklipa albokalteak izenburupean hauxe. Behar duenari akordeotatik dozkio bi